Mateo Txisturen izena, ehiztari ieslariaren ipuinak dituen euskal aldakeretan azaltzen da. Bere gehiegizko izezaletasuna ordaintzeko, horti joa munduan zehar ez pakeune eta ez atxeden, bere txakurrak atzetik dituela. Meza, erdi esan ikutzita, bere txakurrekin erbi baten atzetik joan zen, itzuli ez den, eta itzuliko ez den apaiza. Inork ez du ikusi oraindik, baina askok diotenez, gure baso mendientan entzun omen dituzte haren txistu hotsa eta bere txakurren zaunkada ilunak.